Zalan hitz egin duen? Bai. Hala balde zabal handi bet. Arago eta esnia, eta gero leharra mon berxite zakon. Eta egitzen zen duen hala balde handi beten nimini. Bai. Apurtin berxite zen, apurtu gana zer bateraz, tenaz bat bateraz, eta gero karra. Bai. Hala notzara txugaz karra. Aik eta lotu arten gazte hitzeko zera. Ez niri gure guztetotzen ganera eta espinotzen zen gazteia. Eta egin gaztetxin gotzaratan, idu gazteia dola negunen, baina zela gazteia. Gero hori baldeti, otzarara? Bai, otzaratara. Baldetia, inalan raja, raja. Bai. Eta ahi kuadritxuko ju, eta zer da. Ba, hola, ba, keserara. Bai. Bota, eta nien gazteia. Gaztai otzara, esaten zen utzen horreri. Gaztai bai. Otzare, hori. Gaztai otzarara, bota. Bai, ba. Eta nien gero gazteia. Horrek hotzarak zelangoak ziren, zulorik bauken? Bai. Zuloak uki zen, ez da? Bai, zuloak uki bertxu, bai. Urten dein... Bai, bai, uki hendun bat, ba, zer esku. Horzen lan asku. Bai, urte zuzun, ba, gazte, uriak urte eta zuzun. Ta gero beste batzuk uki hendu zen, zer eskuak. Egurrezkoak. Egurrezkoak, izan bai, ziren beste batzuk. Egurrezkoak. Hola, otzaletxuk, politxek ez deitzeko, kuadritxuk ez da. Bai, ba. Politxo zena. Eta aigaz itxegen duzen, gaztetxuek. Hiru gazte egunean. Hiru egunean, eh? Bai, bai, zego zua. Gero, are gazte izan duitzen duzen, plentzira, mungira, aztea durantean nitzen direnak, saldu gero, bai. Zapatu nire dolan, plazara joan, eta... Fresko, zaten zen duzen, bai, bai, freskotan.